azken egunotan zenbat jenderi entzun ote diogun komentario berbera. Jo, ze azkar pasaden 2022a. Guk gaurko saioa hasteko ere horixe bera esan dugu, konturatzerako pasatzaigula urtea, eta kasik hilabeteare, bai? Zeia konturatzerako urtarrilare pasako zaigu, gaur urtarrilak 7 ditu delako jada. Eta gainera askotan iruditzen zaigu zenbat eta zaharragoak izan, orduan eta azkarrago pasatzen zaigula denbora. Eta galetu digu geure buruari, zergatik gertatzen ote da hori, zergatik iruditzen ote zaigu denbora gero eta azkarrago doala. Horrek badu fundamentu zientifikorik, eta horretarako aritu bat idetu diogu, nola ez? Aitor Aritzeta psikologoari, Aitor, egunon! Opa, Gorka, egunon! Eta urte berrion! Bai, berdin. Oraindik ere esan daiteke, ez da naiz eta oso azkar pasatzen ari den hau ere. Sentitzen dugun bitartean, esan dezagun. Hori da. Bueno, tira, zuk gaia ikertu duzu, Aitor, zientifikoki konprobatuta dago urteak betea hala, gero eta azkarrago pasatzen zaigula denbora. Bai, badaude teoria desberdinak, ez? Neri gehien gustatzen zaiten teoria da proportzionaltasunaren teoria, ez? Eta badu bere logika matematikoa, ez? Tira, helduagoak garenen heinean, urte bat gure bizitzaren edo bizitza osoaren proportzio txikiagoa da, ez? Hartzen du, adibidez, 5 urte ditugunean, urte bete da gure bizitzaren 20%, ez? 10 urte ditugunean, 10%. Baina 50 urte ditugunean, urte bete soilik 2% da, ez? Gure bizitzaren tarte hortakoa, ez? Beraz, bai, hori da teoria bat, daude beste teoria batzuk, ez? Atzera begiratzen dugunean eta identifikatzen ditugunean gertakizun garrantzitsuak, ez? Ez dakik gradote ginenean, gure seme-alaba jaio zenean, edo orain dela 20 urte pasazan, edo 30 urte pasazan hori, ez? Ematen du, hori, ez? Petarte hori oso azkar pasatzen dela, ez? Eta gero badaude beste enfoke batzuk esaten dutena, adinarekin, gehiago kostatzen zaigula, ez? Gertakizun berriak prozesatzea, irudi berriak, eta horrek zaildu egiten duela, ez? Bizipen berriak eta eukitzea. Baina bai, ikusten duzun bezala badu fundamentorik, hau esateko, ez? Jose azkar pasatzen den denbora eta zenbat eta helduago izan, orden eta azkarrago. Ziur naiz ez diozulo aur bati hori esaten entzun. Bai, hori da, aurra zarenean uda da amaigabea, ez? Iruditzen zaizu, ekaina, uztaila eta abuztua hori dela, kasik gaur egun guri urtebete pasatzen zaigun bezain azkar pasako litzaieke, ez da? Claro, porque aur batentzat, hori ez, 3 hilabete, 2 hilabete eta erdi bere aurtzaroan denbora amaigabea da, ez? Lehenengo aldia izaten dituna gainera, gertatzen da hori, ez? Denboraren pertzepzioa, hau Einsteinek esaten zuen, ez? Bizipen berrien eta sentitzen ditugun emozien araberakoa da, ez? Aur batek udar batean izan ditzakeen bizipen berriak, pentsa zenbat diren, ez? Zenbat oroitzapen berriak sortzen dituen, eta ze sakontasunarekin, ze intentsitate emozionalekin bizitzen duen, ez? Eta horrek ere, badu eragina gure denboraren. Bizipen intensitate emozionala, ezta? Bizitzen baldin baditugu bizipen batzuk oso intentsoak, horrek zer eragiten du? Horrek egiten duna da justo errutinaren kontrakoa, ez? Errutinak egiten duna da azkenean, helduzaroan errutinak sortzen ditugu nolabait energia aurrezteko, baina egiten diguna ere da bizipen berriak ez eukitzea, ez? Eta ez eukitze horretan egiten duna da justo denboraren pasaera, egunak denak berdina baldin badira, berdin zaitzu egun bat, hilabete bat, urtebete, edo 10 urte, ez? Eta orduan bizipen berriak eta bizipen intensitate handiago izatea sortzen dizu sensazioa, gertakizun berriak bizitzen ari zehala, esanai berriak, eta horrek arazkenean sortzen du zure buruan oroimen bat, ez? Eta oroimen esanguratsu bat sortzen baduzu, izango duzu ere sensazioa gertakizun asko eta berriak bizi izan dituzula, ez? Porque ezin dugu galdu perspektiba filosofiko hau edo matematiko edo kuantiko hau, ez? Denbora da aldaketa bat eta beste artean gertatzen den tarte hori, ez? Eta aldaketarik ez badago, denboraren pertzepziorik ez dago. Errutinak ez digu gusten aldaketa horiek sortzen, beraz, denboraren pertzepzioa nolabait politu egiten zaigu. Beraz, nahi baldin badugu denbora polikiago pasatzea, eta nolabait sentitzea, egunek gehiago irauten dutela, errutina horren etxaila da. Ez da, errutinak apurtu behar ditugu. Era bat. Eta badakit zaila dela, ze egin bat egiten duzen, betetzen duzunean, ematen du gauzagia egonkortu behar direla, eta lasen egin duzula bizi,
baina, karo, horrek ere badu bere alde ilun hori, ez? Lasaitasun horretan, aldaketa eza horretan, ez? Egunak badoaz eta konturatu ere egin gabe, ez da? Hori da, orduan, denboraren percepzioa luztatu nahi baduzu, hombre, ez dut esaten, ez dakit paratxutean saltoin behar duzunik, legazkin batetik, ez? Baina, edo lana utzi eta bapatean, eta familia utzi eta bapatean, dena aldatzen hasi, ez? Zure bizitzako gauza guztiak etxea, familia, lana, kotxea, dena, ez? Ez, esaten dutena da, fijatu zaitez daukazun errutin horretan eta gauza berriak ikasi, gauza berriak egin, ikastaroak egin gauza berriak, ez, oporre aldia balekuak aldatu, planak eta, ez da, adibidez, planak, bai, eta azkenean, hori ez, geldotu nore bait alde batetik zure bizitza, oso azkar bizitzen bazara eta oso azaletik bizitzen bazara ere, impacto justo kontrakoa da, komentatzen dugu, baina bereziki errutinatik ateratzea, ez? Eta gauza berriak ikastea, eta ez pentsa adinaren badaukazulako 60 urte, 70 urte dituzulako, ezin dituzula gauza berriak egin, ez? Gauza berriak egitea, denboraren percepzioa ere luzatu egingo ditu. Hori da. Gero badago beste teoria bat edo iriko ondaira agian, ze agian ez du fundamenturik, baina esaten duena, ondo pasatzen ari garenean, denbora azkarrago pasatzen zaigula, eta gaizki pasatzen ari garenean mantxoago. Horrek badu fundamenturik? Bai, karo, azken finean, emozioak, sentitzen ditugun emozioak ere, badute harremana, ez? Daukagun denboraren percepzioarekin. Orduan, demagun, ekintza berdina kontzertu bat, zu balimazade gozatzen, plazerra magnifikatzen ari zara, eta plazer horretan zaude gozatzen, hor eroso sentitzea. Baina niretzat oso kontzertu desatxe egina balima da, aspertzen ari banaiz, gaizki pasatzen ari bat, azkenean displazerra sentitzen dut, eta nik displazerratik momentu oro, segunduro atera nahiko dut, ez? Horregatik egiten zait hain luze, desatxe egina egiten zaiten egoerak, edo sufrimendua ekartzen dizkieten egoerak, eta horregatik egoera berdinean bi pertsona auki dezakete perzentzioaren denbora oso desberdina. Gero aspertuta gaudenean ere iruditzen zaigu denbora eternoa dela, ez? Hori, baldin eta aspertzeko gaitasuna galdu ez badugu. Ze hori ere, nor aspertzen da gaur egun, edo nor aspertu daiteke, ja ematen du delitu dela, ez? Bai, horretaz askotan hitz egiten dugu, ez? Sormena eta asperdura eskutik etortzen dira, gure aurrak gehiago ikasiko balute aspertzen sortzaileagoak izango ziren, ez? Egia da, erabat zuzen zaude, ez? Desatxe egiten zaigu aspertzea, gauzak egin, bete nahi dugu denbora gauzak egite horrekin, askotan azaleko gauzak dira, plazerran oinarrituta, eta hor dator pixka bat paradoja, ez? Justo egora horretan bizitzen garenean, estresa izaten dugu, estresa ez dugu guztien bizitza gozatzen, gauza asko egiten ditugunean ez dugu gauzak sakonean egiten, eta beraz daukagu sensazioa benetan ez gabiltzala bizitza gozatzen, eta denbora ziztu bizian pasatzen zaigu. Aizu, Aitor, nola funtzionatzen du gure baitan dugun erloju biologikoak? Nolako mekanismoak ditugu denboraren pasaera automateko? Mekanismo ezberdinak ditugu, ez? Azkenean, burmuinaren edo teoria de la mente esaten den ikuspegi horretatik aipatzen dituen prozesu horrek izaten ditugu, atzera begiratzen dugu, izan ditugun bizipenak begiratzen ditugu, gero ere badago beste mekanismoa bat, bala oroimenarena, ez? Oroimen gutxi izango bagenu, egunero esnatuko bagina oroitu gabe, nola izan den gure bizitza denboraren pertzepzioa oso laburra izango genuke, ez? Alderantziz oso oroimen perfecto izango bagenu, zenbat eta gauza gehiago oroitu, orrun eta denboraren pertzepzioa zabalagoa izango zan, ez? Mekanismo desberdina daude, azken finean, kontuan hartu behar dugu, denbora tarte batean sortzen ditugun oroimen berriak baldintzatu dezaketela ere denboraren pertzepzioa, ez? Hau da, lehen aipatzen dugunez, oporraldi batean oroimen bizipen berriak sortzen baldin baitugu, hor denboraren pertzepzioa epe horretarako asko luzeago izango da, opor berdinak egin baditugu azkeneko 10 urteetan. Eta
zein faktorek aldatzen dute denborarekiko dugun pertzepzioa? Hor aipatu dituzu dagoeneko batzuk, ezta? Bai. Emozioen intentsitatea, esan duzu, adinak ere bai, ez? Gure adinaren proportzioak, ezta? Adibidez, karo, 5 urte dituen batentzat, 2 urte bizitzaren iardia direla, ezta? Eta aldiz, 35 urte dituen batentzat, ba ez, ezta? Eta horrek ere asko aldatzen duela, eta... Bai, aipatzen duzuna, bizirik daramun denbora bera, baldintzatzen du denboraren pertzepzioa, hau proportzionaltasunaren teoriaren arabera, gero baita ere errutina denboraren zulo beltza da, errutina denbora ziurgatu dezake etengabe eta konturatu gabe, beraz kontuz, gero bizipen sakontasuna ere bai, gauzak egin modu azaleko batean, errepikakor batean, lapurtzen digu denboraren pertzepzioa, hobe da 2 gauza sakon egitea 10 azaleko baino, ze azkenean baukagu sensazioa benetan esanguratsu izan dela, bizi izan dugula, eta baita aipatzen nuena, ez, dugun horremena ere bai, baldintzatu dezake, ez, faktore asko daude hor, ekintzako puru edo sakontasuna aipatzen den bezala, eta beste faktore gare, baina hor izango ziren eretzat garrantzitsuenak aipatu ditudanak. Ze urteak bete ala sentitzen badugu, bizitza badoala abiadura handiko tren batean bezala, azkar, agian zer pentsatu behar dugu, gure bizimodua ez dela izan beharko genukeen bezain intentsoa? Nik uste dut, jende askori galdetzen diezuenan, esate oso bizitza intensoa daukala, ez? Batuk, inkluso esango liuke, intensoegia, ez? Abiadura handiko trena bada guretza denbora, seguruenik eskutik daramala estresa, ez? Eta estresa badakigu ez dikula usten bizitzako osatzen, ez? Horregatik, adinean aurrean goazen inean, bereziki arreta jarri behar diogu estresari, eta baita ere garatu behar ditugu estrategia denbora geldotzeko, ez? Nolabait daramagun abiadura handiko hori deskarrilatu ez dadin, batzutan gelditu egin behar gara, eta baita ere horrek lagunduko digu denboraren pertzepzioa desberdina izatea gure baitan. Tira ba, hortxe, aholku interesgarriak Aitor, eman dizkiguzunak, eta beraz, ez da gure irudipen utxala, ez? Urteak bete ala denbora gero eta azkarrago pasatzen zaigula, zientifikoki ikertuta dago, eta hor, adinak eta adibidez bizi ditugun emozioen intentsitateak horrek eragin nabarmena du, eta eman diguzun aholkua beraz, Aitor, aholku horrekin geratuko gara, ezta? Denbora oso azkar pasatzen bazaigu, agian saiatu beharko genuke gauza ezberdin batzuk egiten, ezta? Errutinak eragiten duelako denbora azkarrago pasatzea. Hori da, errutinatik ies egin gauza berriak eginez, eta azkarregi gauza gehiegi baditugu eta egiten baditugu eta estres handiarekin, kontzientzia garatu, meditatu, mindfulnessa eta geldit. Ze kontrako eredua ere badago, kontrako aribidea ere badago, ez da gauza gehiegi egiten dituen jendearena, eta hori ere ez da kontua. Hori da. Tira ba. Bizarte horretan izan gara. Aitor Aritz eta psikologoa, eskerrik asko. Eta emozio handi on, horrela denbora mantxoago pasako zaigu eta. Eta esperientzia sakon ederron. Hori da, eskerrik asko.